Argiaren podcastak. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. But I do know that I love you. And I know that if you love me too, what a wonderful world this would be. Don't know much about you. Opa, punto gaizona gore, esaera zarrak dio, ez gorroto astelenak, gorroto kapitalismoa. Gaur horren aldaira are handiago zitzen dugu, motzean. Ez gorroto porren ostea, gorroto hori asmatu zuen kapitalista. Edo ez dakit, hoena salduko dugu, baina salduko dugu motzean. Osea, oroimen histerikoa da, baina ez hori bakarrik, oroimen histeriko Summer version, edo Summer edition. Bai. Alegia, Edo Alper Edition. edo Alper edition. Guk ere, oporra behar ditugulako, eta aldala, ordainduta. Bai, Ez? eta horri buruz hitz egingo dugu, ez? Hori da. Ordaindutako oporren historia egingo dugu, eta egia esan nahiko historia berria da. Ingalaterrara jo behar dugu, industrializazioa, ez? Horre hasi zelako, eta 1871 urtera. Pentsatu ezakegu, ordaindutako lehen oporrak industriako langileentzat izango zirela, baina ez. Ez. Urte hartan, 1871an, parlamentuak Bank Holiday Act izeneko legea, hau da, Bai. banku opor edo banku jaiegunen legea onartu zuen, eta horren arabera, bankuentzat lau jaiegun ezarri zituzten egutegian. Lau egun ordainduak. Bai, hori da. Bueno, Bai, ordaindutako oporrak izaten lehenak berez, bankuak izan ziren. claro. Eta behintzat bankuetako langileak ere bai. Ez, Gehien gutxienez. lan egiten dutenak beti bizitzaren historian. Hori da. Kontua da, hori, lanaldi luzeak murrizteko eta ez da baldintzak, langileen baldintzak hobetzeko borrokan ari ziren sindikatuek, Bai. lege hori baliatu zutela, industriako langileentzat ere oporregun horiek eskatzeko. Zirrikitu bezala erabili zutela. Hori da, Ez? hori da. Pixka zabaltzeko. Eta orduan hitzarmen kolektibo jakinetan, konkretuetan, eskaraia onartu zen urrengo urtean, 1872an, eta zenbait fabrikatako langileak hasi ziren opor ordainduak izaten lau egun solte besterik ez izan arren. Eta 50 urte. Gutxo bera, orduan. Bai. Hori hasi zenetik. Bai, baina eta gero pixkanaka hori juntzen gaur daukagun, ez dakit dauzkagun opor ordainduetara Bai. ero iristeko gu dauzkagunak mundu osoan ez dauzkate. Ez, Ez. Ja. Hor ere, Ja. sorpresa, ez genuen Ja. espero. Bai. Kontua da, hurrengo urtean, 73an, errege dekretu baten bidez, Alemaniako funtzionario lortu zutela eskubide hori. Mhm. 1900ean Parisko metroko langileek, 1907an Frantziako mehatzariek, eta azkenian 20. mende hasieran aurrerapen handiak egin ziren, zentzu hortan, batez ere ez, Europa erdialdeko herrialdeetan, baina beti ere mugatua zen. Hau da, zenbait kargu edo zenbait enpresa edo zenbait sektoretako langilei edo mugatuta zegoen. Eta horrek esan nahi du azken finean, langileen arteko desberdintasunak areagotu, ez? Nabarmen gehiatzen eta areagotu intzirela. Claro, bueno, aipatu behar dugu, claro, opor ordainduak izatea, jabeak edo nagusiak langilei ordaindutakoak. Jabeak, erregeak, apaizek, hierarkia guztiak agian oen dela milaka urte ere bazuten eskubide hori.
Aiekien buruari jarritakoa, eta esain zen ere opor bezala hartuta baizik eta beti agian, ez? Bai, nik uste, kasu hortan lan egunak zirela, ez, bereziak, eta... Bai. Orduan, azkenean, herrialde osoko langile guzti eragiten dieten oporrei buruzko legediak ziren, ez? Sindikatuei eta langile eskubideen aldekoei interesatzen zaiena, eta hortan lehena Islandia izan zen, Gara, baitu. 1909an. Urrengo urtean, Austria-Hungriak bi asteko gutxineko porraldia ezarri zuen. 20an nazioarteko lan bulegoak langileen astialdiari buruzko nazioarteko lan kongresua antolatu zuen, eta hor ere gaia jorratu zen, eta handik aurrera lege orokorroiek etorri ziren errenkan, 22an Sovietar Batasunera, 27an Italiara, Espainiako estatura, Errepublikan, 31ko konstituzioa jasotze zuen opor ordainduak izateko eskubidea. Zenbat denbora? Ez dakit, ze gainera ezarpena, kontu bada, jasotzea, eskubide hori jasotzea konstituzioak. Egungo konstituzioak, adibidez, Espainiakoa jasotzen du lan eskubidea eta etxebizitzarako eskubidea. Eskubide... Baina ez dago bermatua, ez? Lana eta etxebizitza izango duzunik. Bai. 31ko konstituzioarekin eta oporrekin gutxi bera hori berdina geratu zen, ez? Ze Frantzian adibidez, Frantziako estatuan gobernu ezkertiarrako 36an beranduago ezarri zuen eskubide hori, baina praktikan Espainian baino askoz ezarpen zabalagoa izan zuen. Eta azkenean, bigarren mundu gerra amaitzean, beste gauza asko bezala, giza eskubideen... Adierazpen unibertsalak. Hori da, 1948ko giza eskubideen adierazpen unibertsalak esaten du pertsona orok atsedenerako astialdia osatzeko eta ordaindutako oporrak izateko eskubidea duela. 24. artikuluan zehazki. Bueno. Eta hala, pixkanaka, ordaindutako oporrak izateko eskubidea irabazi zuten langileek. Bai. Eta nor galdu zuen? Nor galdu? Bai. Bankak ez du sekula galtzen. Kapitalismoa kasinoa bezala da. Hori seguro zaiz. Bai. Orduan langileek oporrak irabazi zituzten eta kapitalismoak kontsumitzaileak irabazi zituen. Ez esan. Karo. Bai, ez du sekula galtzen. Ez da izango gainera, udako pagak eta hola izaten dira, neguan batzuek eskubide privilegio hori dekatenako hendik ere, bi paga izateko, dola. Justo bat egiten du oporrekin, udako oporrekin, eta bestea neguko oporrekin. Hori da, kontsumitzeko denbora daukagun tartea dira. Ze kasualitatea. Hori da. Azkenean, langileak produzitzailea gara, ez? Eta produzitzaile uzten diogunean, zer egin behar dugu? Ondartzera jun. Kontsumitu. Baino badago, ez? Azkenean, ni ez nago hemen inori lezioak emateko. Ez gaude oporren kontra. Kontsumismoari buruzko lezioa batez ere. Baino, nik uste badagola bide bat, ez? Oporren eskubidea erabili eta gutxiago behintzat kontsumitzeko eta da totosean egotea. Ez dakit hitza ezagutzen zenuten, totosean. Mirena Gurmea beri irakurri nion duela gutxi, eta ez nuen ezagutzen nik ere ez, hiztegian begiratu nuen, eta hortariko hiztegiak ematen ditu, esaten du, gaztelerazko alabartola lizatekela. Totosean egon. Bai. Bueno. Eta, tripaz gora, lasai harrian. Bai, obario jorretan. Bai, hori da, egia da. Bueno. Hiztegiak ere ematen du potro jorra, baino gizonezkoentzako bakarrik. Hala, goazen hiztegia probatzera, praktikara. Ez da, hori da. Ez, baino, edo italianoek ere modu finago badaukate, ez? Dolce farnientean egotea. Dolce farnientean egotea, bitari polita da. Baina totosean, hitza bera eta ekintza, ekintzarik eza, esango genuke, aldarrikatuko dugu, hori, kapitalismoaren aurkako ekintza moduan. Hori da. Langileak, etxan zaitezte. Hori da. Orduan, gozatu zuen eskubideaz, totosean. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez Argiako kide.